Nik usten dut, ilusionatuta bai. Ilusio handiarekin, lehen esaten izun bezala ez. Nola, emakume xume batek, bere barruko indarra erabiliz, noraino iritsi daiteke. Nola bere gaitasunak garatu dezake. Niretzat hori da, nola bere sensibilitateak erakusten digu. Edozein pertsona, zea beraztasuna daukagu, gure sensibilitatea bizitzen baditugu. Nik askotan esaten dut etxau esplikatzen dudanean, Ume honek ez da usaintzen zertara eritiko zen. Neri tokatu zaitez, Republika Dominikana, Filipinan, Bolivian bizi izanez. Eta han, ni harrituta gelditu nintzen edo gelditzen naiz, nola baloratzen duten Ama Kandida. Badaukazu ideia bat buruan nola izatea nahiko zenuke egun hori, urriaren 17? Printzipioz niretzat eta sentitu zer dan emakume bat zentzuarekin bizi izan duenean, nola hori baloratzen da eta niretzat bultzada bat bezala. Eta egun hori importantea da, baina printzipioz inguratzen den guztia, ez? Honeak, guk badakigu, egun hauetan ez ziurrezekit, baina Japonetik dator talde bat. Urrian 11 Txinatik dator beste talde bat. Badakigu gero beste batzuk. Jendea hemen leku simple batera hurbiltzea, egun horregatik eta emakume honen bidez zerbait baliagarria aurkitzen duten edo. Hori bai, guk nahi degula. Talde bezala, elkarte bezala. Ama Kandidari buruz hitz egiten dugunean, zer presentatzen dugu? Bera izan zana lortzen dugu bestek pizkat konturatzea, bere itxaropena, bere sensibilitatea, bere sinismena, bere konfiantza, jendeekiko erlazionatzeko kapazitatea. Hortik, niretzat hori da importanteena. Zuk nola nahiko zenuke Andoaindarrek bizitzea? Leheno adierazi diazun modu horretan, baina bestela herri bezala arrotasunez hartu behar dugu albistea gertaera, nola nahiko zenuke? Arrotasunez, segun zer ulertzen dugun arrotasunarekin, ez? Ni arro sentitzen naiz Andoaindar batek hori dana bizi izan duela eta hori adierazten diguela. Baina arrotasunari ez nuke nahi begira zen nolakoa. Ez, gustatuko litzaidake modu simplean, modu behar xumea izan zen, hurbila izan zen, soinu gehiegirik gabe, pizkat arrotasun bai, baina ez arrokeriarekin. Niretzat, nik gutxenez desberdintzen dut. Arrotasuna bi, ni oso arro sentitzen naiz. Andoaindar batek, gainea, Euskal Herria segur zelekuetan entzuten dugu ezakizar, Euskaldun bat. Kapaz izan da, pertsona bezala, emakume bezala, garatzea ahalmen pila. Bere adiskidetasunaren jarrera, bere erlazionatzeko jarrera, bestei laguntzeko jarrera, niretzat hori, horretaz arronago eta niri ere gustatuko litzaidake. Andoaindarrok hori bere sinismena, bere bizitzea. Berak bere bizitzan landu zituen balore humanoak, garrantzitsuagoak dira bere balore erlijiosoa baino edo konotazio erlijiosoak baino? Lotu egiten ditut. Nik ulertzen dudan moduan erlijiotasun bat. Erlijiotasun bat nik ulertzen dut dela. Pertsona bat bere humanitatea garatzen duen neurrian, neurrian ere ez da neurrian, baina, ni erlijiosotasuna ez dut ulertzen ekintza batzuk egin, errito batzuk bete, buruko sinismen edo doktrina bizi, ez dut ulertzen horrela erlijiotasuna. Erlijiotasuna nik ulertzen dut pertsona bat, bere galderak, bere erlazioan sortzen diren galderari, bere konpromisoan maila sortzen den, hor sortzen da benetako sinismena edo erlijiotasuna. Orduan ez dakit nola erantzun hori zu galdetzen didazuna. Bai,
pentsatzen dudala, erlijioa baloratzen ez dutenek, baloratu dezaketela amakandidan, humanitatea, gizakitasuna, balora dezakete, zeren, gizarte hartan, bere helburu bat, bere ametsa izan zen, emakumeek edukitzea aukera heziketa lortzeko. Hori, erlijiotasuna baloratzen ez dutenek, hori, nire ustez, balorapen izugarria da. Zer egin zuen, eskolak eraikitzeko, mantentzeko, nola burrukak egin zituen, herri txiki batzuetan hori mantentzeko. Ilusioarekin ari gara prestatzen gauza guzti hori, ze oihartzuna ari da edukitzen segun giroan, gero hori garapen bat edukiko du, edo hori ja, hona izango litzake, hortik, batez ere emakumea baloratuta izatea, ez? Eta gaina hori, ez zuela eduki ikasketa gehiegi, baina niretzat ere hori oso importantea da, ez? Ikasketarik gabe, nola pertsona bat eduki dezake kultura izugarria. Osea, naturaren bidez, sensibilitatearen bidez, jakinduria bat eduki daiteke. Orduan hori ere, pertsona batzuentzat izan daiteke, bultzada bat bezala.